Zaren edizio hau Euskal Pod osteko biharamunean resakan esan nahi duzuen bezelan egiten dugu Euskal Podcast jardunaldien laugarren edizioa ospatu genuen pasaden astean, konkretuki pasaden aurreko larun batean, hobeto esan da izan zena apirilak 13 eta esan dezakegu Euskal Podcastinaren topagunea izan zela Konekta La Perrera espazio hori gazteriari zuzendutako espazioak daukana Bilboko udalak eta guretzat kasu honetan niretzat antolatzaile bezala arrakasta handia izan zen. Hori bai, Euskal Podcastak falta ziren, euskaraz egindako podcastak falta ziren eta antolatzaileen partetik deialdia egin zen Euskal Podcastak ere Euskal Poden parte hartzeko eta Euskal Komunitatean parte hartzeko ere ordun horretan gaude eta horretan lan gehiago geratzen da Euskal amateur esan genezake komunitate horretan euskaraz egindako podcast gehiago izateko. Teknologiaren arloan berriak izan ditugu ez asko, egia esan da, gainera justo programa hau hauteskundeen egunan eta hauteskunde ostean emititzen denez, garrantzi gutxi izango dituzte berri hoiek, baina dena den hoiek kontatuko ditugu gaur sarean zearen. Irratsaio hau Creative Commons aitortu ez komertziala partekatu berdin 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Horrek esan nahi du gure edukiak nahi beste partekatu ditzazkezula. Informazio gehiago nahi baduzu josareanzehar.eus webgunera. Borja Arbosaren keinoarekin batera berrien atala hasten dugu sarean zehar. Honetan pizkat memoria egiten saiatzen ari ginen, Borjak grabatu baino lehen esan diako, honi buruz itzen dezakezu editorialean hasieran eta bai, errenta kanpainaren irekiera. Bai, egia, claro, eske ja nire ikuspuntua gai horretan aldatu da eta ja hasten naiz. Esaztu zure deklarazio aitorpena egite. Nire aitorpena egitea. Egia, batez ere Bizkaian gu hemen bizi garelako, baino 5 herrialde fiskaletan, deituko diegu herrialde fiskalak, ez tekit nola esaten den euskeraz, baina Lurralde fiskalak? Lurralde fiskalak, baina herrialde kontzeptua askoz nazionalista gogeratzen. En fin, 5 lurralde fiskaletan hasi da errentako kanpaina esaten ditugu 5 hasi ja sarean zehar kultura fiskala hemen 5 daude zergak desberdin kudeatzen direlako Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, Nafarroan eta gero territorio komun. Eta iparralden bizitzen bazara ja Frantzian baita ere. Hori ja beste, a ber, Espainiako lurralde fiskalak. Espainiako estatura mugatu gara. Barkaida zuen, eske ni hemen bizi naiz. En fin. Baina, egia, aipatu dugunean eta orain aipatzerakoan ere nire pentsamendua konkretuki Bizkaian dagoela eta Bizkaian hasi zen pasaden 10ean eta kasu
Bizkaiko kasu konkretuan garrantzitsu da hemen komentatzea batez ere aurkezpen modua delako telematikoki webgunearen bidez, bizkaia.eus/errenta webgunearen bidez. Goretzen naiz gauza batzu eta todo. Orduan, bueno, horretan basaudete, jagin dezazuten, besan zuten bezala bere garaian lehenengo urte horretan Bizkaiak proposamen bat daukala zuentzat. Niretzat ez. Zez dauka? Ez, datu fiskalak bai, baina proposamen... Zuia mugitu zara herrialdez edo? Bai, ni momentu enten Bizkaian bai, jarri naiz pasaden urtetatik hortik aurrera, orduan ja momentu honetan aitorpena egin behar dut Bizkaian. Orduan, Bizkaiak badauka zure datuak, baino ez dauka proposamen bat zuretzat. Ez dauka proposamen bat niretzat. En fin, Elisabete... Soilik utzi nau. Elisabete, mesedes Elisabete, hau ezinezkoa da, Hau ezinezkoa da. Bueno, horretaz aparte eta txentxas aparte, egia da, Bizkaiko kasuan konkretuki gauzasko telematikoki egiten direnez, bueno, gogoratu biztan leona izan nahi zara, zergak ordaindu, hauteskundetan botoa eman, zu Inigo izan zara hauteskundetan uste dut 20 esan dute inkestak ez daukatela oso argi ze botoa eman, zalantza momentu arte, zalantza badaukazue ja, berandu, hauteskundeak esan direlako orduan ja, zalantza hor bertan utzi zaituztela. Emititzen denerako, ja, ez daukazue aukerarik. Ja, zuen zalantza ja ez daukazue. De hecho, programa emititzen denerako, ja, emaitzak badakizkigu, baina gure realitate espazio-temporalean ez daude. Zorionak irabazlei, ez dakigu nor, baina bueno. Eta, bueno, gauza bat esango dizut ziur que hostias han metido Podemos y Sumar. Uy. Egiten duzu hoi pitonizo, apostu, vamos, arriskatu da. Kontuz ibili, a ver, gero ostikada bat ematen behizute. Gogoratu bat bi edo hiru agian pertsonekin giltza agian izan daiteketa urrendo lehendakari nor izango den moteko. Agian oso emaitza justu egon denez, ez dakigu, baina nik hemen egiten ditut predikzioak eta esaten dut, baina kontuz ibili, agian beraiek momentu hontan ospatzen ari dira beren, ez dakit, bat, bi, hiru, ez dakit, ze emaitzak aterako duten, baina agian hor dago diferentzia urrengo lehendakari nor izango den jakiteko. Claro, baina kontua izango da basikoki emaitzak ezin ditugunez ikusi, en plan pitonizo, ziurrenik kontua izan da zenbat aulki irabazi dituen batez ere bi alderdi nazionalistek. Baina horretaz aparte, sin más. Baina hori ez da gure gaia, batez ere espazio eta denboran ez dutelako bat egiten gure programarekin, así que hori alde batera utziko dugu. Gauza bat esango dizut, ya que somos el programa makarra de Euskadi Digital, gauzantxo bat esango dizut, nire konplot txikia landean dau egiteko Euskadi Digitaleko Twitcheko kanalean emisio berezi bat hauteskundeak jarraitzeko, hauteskundeen emaitzak jarraitzeko. La noche electoral en Euskadi Digital. Ez dakit nola egingo den edo egin baden edo ez, baina bueno, hori gertatu bada, ja gu ez dakigu. Bueno, alderdi batzuk baino emaitza hobeagoa agian izango duzu. Ziurrenik. Ez dugu esango zeintzuk. Pak magisa joak. Bueno, ni ez dut esango zeintzuk. Ni ya que, a ver, o sea, quiero decir, berdin zait. Kontu hauetaz aparte, ze gehiago geneukan komentatzeko hemen sarreran, bueno, berrien atalaren sarreran, berrien atalan kontu gutxi izan ditugu, baina, bueno, gauzak badauz komentatzeko kuriosak izan direnak.
Ai, ez daukagu gure superheroiaren berririk. Ez da etorriko. Pena, ni bilatu dut, beti bilatzen dut, aberia, Europar batasunetik etortzen den edo berri bat, agian ez oso mamitsua, baina gutxienez aukera ematen digu sintonia ateratzeko, eta gainera zu Inigo jarri zarela ja zentsuradore nagusi, nire sintonia maitatua tximinoak esan du, ez dugula berri bere entzungo esaten. A ber, esan dizut, eta errepikatuko dizut hemen zuzenean. Sudafrikar bati tximinoa deitzea ez da ondo geratzen. Baina Sudafrikarra dela hori bakarrik anekdota bat da. Bueno, anekdota. Nori importa zaio non... Niri. Jaio zen. Niri asko importa zait. Ez dut auzitegi nazionala gure atzean izan nahi. Bajarri orduan auzitegi nazionalari, horiek ez ziren Sudafrikan jaio? Bueno, Tximinoak esan du auzitegi nazionalaren berria. Tximinoak esan du auzitegi nazionala intensifies. En fin, egia da, Europako erakundeak ja pizkat izten doaztela, Europako hauteskundeak dauzelako gainaren bederatzean, boskatu Europako hauteskundeetan, mesedez, eta favorez. Baina horretaz aparte, ez dakigu zergatik konkretuki, non entzun dut duela gutxi, eske, ari bat pesatu zait horrega burmuinetik, en plan de, Europa! Baina zerbait entzun dut Europari buruz eta ez dakit non eta zer konkretuki edo berri ez den edo ez daramatzat... Baina teknologiari buruzkoa? Edo ez, bakarrik Europa esaten zuen. Europa! Azken bi egunetan 3 podcast grabatu ditut, bueno, ni ez dut parte hartzen, baina 3 podcast grabatu ditut Europari buruzkoak eta ez dakit ze komentatu den hor barruan edo hor kanpoan. Eta gainera albisteak ikusten jarraitzen dut. Osea, ez dut konektatzen, así que... Ni ez dut entzunez ere. Pues yo que sé. Europa, pues yo que sé. Euroescéptico baten leloa. Europa, pues yo que sé. Venga. En fin, berri teknologikoetan orain bai, betikoa daukagu menu txiki bat auzitegi nazionalarekin, por supuesto, sartu gara dinamika honetan, non urrengo 5-6 programetan auzitegi nazionalari buruz hitz egingo dugu, porque nos mola. Zira bezala auzitegi nazionala aukeratuko dut. Venga, kontua izan da, telelanari buruz hitz egiten eta orokorrean lantegietan edo lana egiteko bide erabili behar diren eztabaida egonda, baina konkretuki telenarei buruzko 10/2021 legeak eztabaida sortu du batez ere 11. artikuluan telelanaren implementazioan enpresaren eta langilearen arteko erantzukizun alderdiak arautu nahi baititu. Konkretuki, auzitegi nazionalak berriki emandako epai batek nabarmendu duenez, legeak konpondu gabeko hutsune garrantzitsuak utzi ditu. Hala nola, urruneko autentifikazioarako gailu pertsonalen erabilera enpresa sareetan. Egia da, eta arrazoia ematen diot berriari eta kasu honetan epaiari hutsune hori dagoela, baina hutsune hori spoiler txiki bat egingo dizuet sententzia honi buruz, beste araudi batek estaltzen du, que se llama el Estatuto de los Trabajadores, eta ai amigo horretan, bai, pizkat, niretzat argi estaltzen da eztabaida honen buruzko xehetasunak. Kontua izan da, Aragoiko aholkularitza enpresa batean telelan egiteko akordio baten klausulari dagokionez, sindikatuek egindako eskaerari erantzuteko sortu da epai hau, auzitegi nazionalak onartzen du urruneko sarbideetan segurtasun beharra dagoela, obvio, hau da, etxetik sartzeko segurtasun neurriak jarri behar dira, baina zalantzan jartzen du SMS mezuak edo gailu pertsonaletan software instalatzea bidea izatea. Eta klausulari konkretuki akordio honen klausula hori esaten zuena pertsona honek bere gailu pertsonala erabili behar zuela identifikazio horretarako baliogabetzat jotzen du.
enpresek urruneko lanerako beharrezkoak diren baliabide guztiak emateko beharra nabarmentzen da langilek beren gailu pertsonalak erabiltzeko bete beharra saihestuz eta horrela datu pertsonalak babestuz. Y aquí nire asteriscoa dela, ya que nos hemos metido en el pozo legal, Espainian orokorrean ez daki ze legen konkretuki ze norman. Entzun nahi duzu? Entzun? Artikulu 11 esan duzu. 11. artikulua entzun nahi duzu, zer esaten duen? Badakit 11. artikulua zer esaten duen, baina horretaz aparte, orokorrean zure lanerako baliabide konkreturen bat behar baduzu, zure enpresak, lana ematen dizun entitateak, ja sea lo que sea, eman behar dizu baliabide hori. Orduan, hori lusatuz, zure enpresako baliabideetara sartzeko segurtasun neurri bezala jartzen bada bigarren identifikazio bat izatea, bigarren identifikazio hori egiteko gailu hori dena delakoa zu ez baduzu zure gailu pertsonala erabili nahi, enpresak jarri behar dizu gailu bat. Es decir... Eta erabili nahi baduzu, orduan ja horre... Eta, claro, a ver, erabili nahi baduzu, ez duzu epaitegira eramango zure enpresa, o sea... Bueno... Hau logiko dau. Baina, zu eskubidea daukazu esateko begira. Nik ez dut nire mugikor pertsonala erabiliko bigarren pausuko autentifikazioa egiteko enpresako baliabideetan. Emaidazu mugikor bat. Ez bat didazu mugikor bat ematen, pues hombre... Claro, beste maitz bat izan leike, enpresak esatea, ez baduzu hau onartzen telenanak gabe geratuko zara. Baina uste dut, edo pentsatzen dut, epaiketa hau hori ere estaltzen duela. Hau da, ezin dio zu pertsona bati baliabideak eskatzen duelako telelana ukatu. Osa, beste kontu batzuk egon behar dira telelana ukatzeko, baina konkretuki berak baliabide konkretu batzuk eskatzea diskriminatorio izan leike. Nabaritzen da, hilabetetan TikTok asko ikusi ditu dela legei buruz, eta konkretuki lanaren araudiei buruz, ezta? Gutxi, venga. Lehenik eta behin, lege hau aipatu duzuna, 10/2021, esan duguna, lehenik eta behin esaten du, lana, mota honetako lana, voluntariotzat ematen dela, lehenik eta behin, langilerako, eta gero ja, enpresentzako, eta bien artean akordio bat egin behar dutela. Eta 11. artikula zuk aipatu duzuna, esaten du, urrutitik lan egiten duten pertsonek eskubidea izango dutela, enpresak jarduera garatzeko beharrezkoak diren baliabide ekipo eta tresna guztiak behar bezala hornitu eta mantentzeko. Gauza da, hor dago interpretazioa eta eztabaida. Beharrezkoa da zure lana egiteko bi pausuko identifikazio sistema bat bakarrik momentu batean erabiltzen duzuna. Zeren eta zu, bi pausuko identifikazioa erabiltzen duzu lehenengo momentuan, eta sistema askok esaten dute, bale, ordun ja, ordenagailu hau ontzat ematen dugu? Depende. Askok. Ni dakidanak, hau da, bi galdera hemen, lehena, hau aldi bakar batean egin behar da, eta punto agur, eta bigarrena, mugikorra, telefono mugikorra beharrezkoa da kasu guztietan, hau da, nik ezin dut authenticator sistema bat, ni bakarrik ezagutzen ditudana Google edo Microsoftenak, baina bueno, beste asko egongo dira, bi pausuko identifikazioa ematen dizutenak, beharrezkoa da kasu guztietan mugikorraren bidez emotea, zer eta ez du zentzurik, nire identifikazio pertsonala ez den gauza batekin egitea. Hau da, identifikazio pertsonal artifizial bat. Claro, horretan... Imaginatu ezazu, bigarren galdera bat emango dut. Imagina ezazu, bi pausuko identifikazioa ematen duzula zure atzamarrarekin. Vale. Oia daktilar. Nola emango dizu enpresa hori? Claro. Hau da, claro. Es que identifikazio, bi pausuko sekurtasun identifikazioa, precisamente eso. Es que hau da, bilatzen duena, zu pertsonalgaz identifikatzea, eta horrek ematen badizu enpresa, eske hau guztia apurtzen da.
Ez. Zerga, osea, bi kontu. A ver, alde bat, ez du gogoratzen Eta ez dut esango atzamarra, baina baita ere begi bistarekin. Ez du gogoratzen lehenengoa. Edo aurpegia iPhonearekin egiten duzun bezala. Bai, gogoratzen dut lehenengoa. Entzu dazu. Alde batetik, sistema batzutan, baino gehiagotan egin behar da bigarren pausuko identifikazio hori. Eredu bat jarriko dizut. Imagina Windows eta Office erabiltzen duen enpresa bat. Windowsen sartzeakoan, sistemak detektatu du beste leku batean zaudela, bigarren pausuko identifikazioa erakusten dizu. Hortik aurrera, beste lekuan zaudenez, beste aplikazio batzuk ere eskatuko dizute bigarren pausuko identifikazioa. Hau da, adibidez, Office, Outlook edo OneDrive. Eta horretan, kombinazio horretan, izan dezakezu, egun batean, 4 aplikazio eskatu dutela bigarren pausuko identifikazioa. Orduan, behin egitea, normalean ez da behin egiten. Baina konfiantzazko gailua baita ere sartzeko hori balio du. Ja, baina hori balio du hortik aurrera aplikazio bakoitzean. Ulertuta Windows aplikazio bat bezala. Vale? Osea, esaten dizut mundu errealean horrela gertatzen delako. Osea, sistema operatiboak ere ez dela momentu bakar batean hasieran eta kur. Vale. Hortik aurrera, bigarren pausuko identifikazio hori ez da bakarrik mugikorrarekin edo baliabide biometrikoekin egiten. Badau ere, gauza bat deitzen dena token dela pendrive bat, USB bat bezala, baina pendrive hori daukana bakarrik klabe pribatu bat. Orduan, bigarren pausuko identifikazio hori egin leike zure pertsonarekin internetik gabe eta eserrekin konektatuta ez dagoen gauza batekin, dela zu daukasun gauza bat, pendrive hori. Edo txartel bat, edo txartel bat. Baina pendrive hori konkretuki ez dago zure pertsonara lotuta, ez daukalako zure izena. Dauka zure akontua, zure Microsofteko akontua adibidez, sortu duen klabe pribatu bat. Orduan, hori zure akontuarekin lotuta dago, baina ez da biometrikoa, ez da erabiltzen zure mugikorra, vale? Orduan, honeko goratzen dit, duela urte bat edo 2 urte famotu egin zen PSD bi bankuetara sartzeko eta bankuekin gauzak egiteko protokola barkatu asaltzen zena hiru bide bezala, rollo algo que eres, algo que tienes y algo que sabes, horreako zerbait. Orduan, hiruretik bi erabiltzen dira bankuetara sartzeko. Hau pixkat berdin da, alde batetik badakizu zure akontuaren pasaitza, eta gero badaukazu token bat edo mugikor bat validazio ere egiteko, edo zure datu biometrikoak jartzen dituzu. Urrengo asteriskoa jarriko dizut. Claro, adibidez, atxamarra erabiltzeko edo begia erabiltzeko, egia da begia edo atxamarra zureak izango dira. Hori es innegable. Baina, adibidez, irakurlea, hau da, atxamarra irakurtzeko edo zure kamera Windows Hello-rekin kompatible izan behar bada la movida, hori bai zure enpresak eman beharko dizu, ezta? Baina azkenengo pausua ezin dizu eman. Orduan, horregatik hor jartzen dut ni kontua. Osea, ez da zure enpresak jarri behar duela hirugarren pausuaren o bigarren pausu horren baliabidearen guztia, baina minimo beste parteak, tresna konkretu. Beste parteak bai. Hau da, pasaitza egin aldizute? Bai. Token, esok esan duzun bezala, pendrive edo txartel bat eman aldizute? Bai. Gorputz falsu bat egin aldizute zure... Obviamente ez. Baina beste... Bitik iru? Vale, baina ez irutik iru. Baina beste eredu bat jarrita. O sea, entendiendo que una persona no es reemplazable. Vale. Baina beste eredu bat jarrita. Zure enpresak nahi badu... une oro accesible egotea eta telefonoa hartzea, segin behar du.
Bai, telefono bat. Telefono bat ematea. Orduan, zure enpresak nahi badu segurtasun kontuak dira eta identifikazio hori SMS bidez egitea, logikoena da, telefono bat eta linea bat ematea. Bai. Ba, horretan sartzen da epaiketa hau. Eta beste guztiak, ja, pizkat... Baina baitu berri, imaginate zazuko, sim txartel bat erostea, edo gainera telefono gailu guzti bat erostea bakarrik SMS bat jasotzeko eta ja. Edo SMS bat jasotzeko behin eta 3 hilabetetan. Eta horretarako telefono bat erosi eta sim bat kontratatu. Claro, baina horretan... Bitu la txorrada. Claro, baina horretan oreka bat bilatu behar da. Hau da, adibide dut jarriko dizut. Ni lehenengoen enpresa batean, erabaki zuten, MFA aktibatu nahi ez zuten pertsonek, aukera izango zutela telelan egiteko bere ordenagailuarekin, baina lanaren saretik kanpo ezin zutela enpresako baliabideak erabili. Adibidez, korreoa sartzea beste beste gailu batetik. Orduan, hori kompromiso bat izan leike, vale, ez dizkizut enpresako baliabide guztiak emango, ez daukagulako segurtasun neurri nahiko, baina ez zure eskubide basikoak, entendiendo teletrabajo con un derecho básico ez dela, baina bueno, bai. Ulertzen, gaur egun beharrezkoa dela, telelan aukera izatea, bueno, ez dizut aukera hori kenduko, baina segurtasun kontu batzuk mantendu behar ditugu. Hori bide bat izan leike. Beste kasu bat neukan burmuinan, baina bai. ahaztu zait, baina azkenean kontua uste dut dela, bueno, segurtasun, ezaugarri eta segurtasun artean oreka bat izatea. Pertsona batek esaten badizu ez duela bere mugikor pertsonara erabili nahi eta pertsona horrek ez badu behar laneko mugikor bat, agian bere kasuan ez diozu emango. Baina ogia da ere, bueno, bere kontuan, segurtasun beste kasuistikak kontuan hartu behar dira. Agian, organizazioan pertsona guztiek ez dute MFA erabili behar, bi pausuko autentikazioa erabili behar, hori baita ere, pentsatzeko da. Gauza nahiko komplikatuak eta azkenean, eta horrelako eztabaidak egunero sortzen dira segurtasuneko langileekin, rollo, a ver, te estás pasando de seguridad. Hau, egunero gertatzen da, enpresa, batez ere teknologia enpresa askotan, hombre. Gauza da, azkenengo erabaki hauekin ondorioa da, jakinda telelana dela borondatezko gauza bat, bai langilerako, baina batez ere enpresarentzako, zenbat enpresak sartuko dira marroi honetan esango dut, beraientzako agian dela beitu, hemen daukagu gauzak eta funtzionatzen dira, etorri gure ofizinetara eta kitxo, eta ez dugu selva honetan sartu nahi, ikusteko gauzak gaizki egiten ditugula, edo horrelako gatazkak sortzen direla, eta noski enpresarentzako koste gehiagorekin. Zer, azkenean, zure lanpostuan daukazu baliabidu guztiak, eta baliabidak erosteko, edo eramateko, edo prestatzeko, edo espazioki leku batean bestean mantentzeko, baita ere kostu gehiago suposatzen du. Eta hori, nork ordaintzen du. Enpresari errentagarritasuna hor etortzen zaio gehiago borondatezko akordio bat sinatzeko, interes daukatenak, hau da, bere langileak agian mantendu nahi dituztenak, eta hori beste puntu bat negoziatzeko izango da, soldata aparte agian, pertsona asko ez dute hainbeste begirada emango soldatari, eta begira nahi dute gehiago beren kondizioak, edo ze motatako lana egingo dute, edo nondik egingo duten, edo agian ja telelana puntu finko da beraientzat negoziazioa egiterakoan, agian puntu interesgarria da, baina lanpostu batzutan. Eta agian ez askotan. Baita ere kontu bat esango dizut, honi buruz hitz egin dugu, batez ere jakin gabe
zein zen eztabaida honen mamia, eta ulertzen dut zela azkenean telelaneko akordio horretan sartu zela, claro, eske gaude enpresen mundu, betiko munduan, ez da enpresa eta langile baten arteko akordio bat. Bai. Langile bat sinatu dezakelako dokumentu bat akordio deitzen dena, pero igual está pasando por el aro. Behar duelako adibidez telelan egitea. Orduan, hortik aurrera, suposatzen dut, benetan langileak ados badago bere baliabide pertsonalak erabiltzera, akordio hori baliozkoa izango dela. Eta suposatzen dut, kasu honetan eztabaida izango dela, langileak ez zegoela ados, baino dena den, telelana egiteko, pues tuvo que pasar por el aro, eta gero salatu zuen, esan ez, pues bueno, ez zuel enpresak ez ziola aukerarik eman. Hor dago gakoa, nik ez dut inkesta bat egin, baina suposatzen dut interes gehiago daukana telelana egiteaz langilea dela gehienezko kasuetan. Eta ez hainbeste enpresagaz, agian batzuk pentsatzen dute murriztuko dutela beren kosteak ofizinetan. Baina hori izango da guztiak egiten badute. Bueno, guztiak edo gehiengo bat, edo zati importante bat. Zati importante bat, baina bueno. Bi kasu aipatu aldizkizut, batean pandemia ostean itxizuten ofizinen erdia, eta beste kasu batzutan gertatzen ari dena, da hainbeste jende gehiago kontratatzen ari dutela, ez dagoela jalekua haien bulegotan. Orduan, claro, telelanera bidaltzen dituzte langileak edo akordiak bilatzen dituzte, hainbeste edapen izan da, ez daukatelako lekurik. Orduan, claro, nire ustez hori izango dira lau. Lau, ez dakit. Ez dakit hainbeste izango diren. Egia da nire muestra dela bakar batekoa. Eta niretzako hori oso erraza da, hau da, eskala ekonomia bat da. Hau da, ez da berdina, 20 edo 30 lanpostu muntatzea leku berdinean, bat bestearen atzean, 30 lanpostu muntatzea, 30 etxe bizitza desberdinetan, herrialdetik sakabanatuta. Zenbat kostatzen du bata eta zenbat kostatzen du bestea. Ja. Eskala ekonomia erabilita. Ja. Eta nork ordaintzen du hori dena? Ja. Kasoskotan ere telenana egiten duten langilek ez dute eskatzen todas las herramientas eta bar. O sea, ez dute eskatzen aulkiaz, maia eta noske. Zeuk esan duzu, nori interesatzen zaio eta non arte daude ados gauzak edo baldintzak onartzera. Claro, baino, en fin, esango nizuke, interesa batek aldetik handiago izan arren, osea, langileak interes gehiago izan arren enpresak baino, bion artean akordioak eta baldintzak eta legeak jartzen dituen bete beharrak errespetatu behar direla. Eta itxoin, zu beste galdera interesgarri bat egin duzu, nor jartzen du aurkia? Hau da, zuk esertzen bazara zure etxeko silla de mierda batean, eta zure sorbalda hor apurtzen bada edo postura dela eta arazo bat izaten baduzu, hori istripu laborala da? Eta hori enpresak kontrolatu behar du arrisku prebentzioan? Enpresak kontrolatu behar du arrisku prebentzioan, baina egia da lege honek 10/2021 esaten duela konkretuki azterketa bat egin behar dela lan lekuaren baliabideen azterketa bat egin behar dela, baina kasu askotan egiten da autotest bezala. Orduan, lageiak esaten du... Nola sartuko zara bere etxe partikularrea? Bueno, sartu nahi... Baimenakin, baina ez kasu baimenarik, baina... Baimenakin, llevando un servicio de prevención, eta esan ez begira, Pepito del servicio de prevención, zure lan espazioa aztertuko dut. Baina, bueno... Baina, behitu, legeak batez ere esaten du, uste dut ez dela 6. artikuluan,
zerbitzuan, baimena behar duzula, baina zer gertatzen da, ez baduzu baimena hori ematen ez bada, prebentzio zerbitzuaren jarraibideen arabera, langileak jasotako informaziotik eratorritako arriskuen zehaztapenean oinarrituta garatu ahal izango du enpresa prebentzio jarduera. Hau da, y si no lo que te cuenten. Claro. Orduan, en fin, egia da... Txantxa bada. Egia da... Eta gero, istripua gertatzen denean, eske esaten zuen aulki ergonomiko bat silla gamer zeukala. Silla gamer zeukan. Claro, orduan, horregatik, bi parten artean... uste dut, ardura bion artean partekatu behar dela, ezta? Osea, alde batetik, zu benetan egokia den aulki bat badaukazu lan egiteko, ez eskatu beste bat, baina enpresak jasotzen badu eskaera bat esanez, begira, aulki ergonomiko bat behar dut lan egiteko eta bar, eskaera hori hartzea eta betetzea. No? Osea, azken finean, adibidez, hauekin hainbat alditan ikusi dut. Pertsona batek eskatzen duela sagu ergonomiko bat behar duelako. Vale? Enpresak orokorrean ez ditu sagu ergonomikoak jartzen, perfecto, lícito, vale? Baina, ze eskatzen du enpresak? Informe mediko bat. Zuen ematen badiozu mediku baten informe bat esanez ze arazo daukan eta zergatik behar duen sagu ergonomiko hori, ze egin behar duen enpresak consiguientemente sagu ergonomiko bat erosi eta eman langileari. Osea, kontrolak jarri, baino ez ukatu langileen eskubideak, jazta. Arrisku prebentzioa, langileek baita ere asko begiratzen duten enpresaren atal bat. En fin. Ironia. Sarkasmo. Arrisku prebentzioa, datuen babesa, beren pribautasuna, betidanik datuen babesean baita. Jendeak asko begiratzen dituen gauzak. Datuen babesean baita. Ez dakit, azken urteetan, hainbat enpresetan zenbat aldiz esan dudan, mesedez ez ematea pasaitza. Osea, pero real, aste honetan, joatea, erabiltzaile batengana, esatea, eske arazo bat daukat pasaitzarekin. Tori, nire pasaitza hau da. A ver, bat birulau? Ez zen bat birulau. Bat birulau bosei. Ez dut gogoratzen ze pasaitza zen, eta ez nintzen fijatu. Badukat. Pasaitza. Contraseña. Gainera, ella karakter espezial bezala. En fin, ez nintzen fijatu, baina horretaz aparte, inork ez du, baina inork, cuando digo inork, es inork. Ez zure informatika departamentua, ez zure operagailua, ez inork ez du zure pasaitzik behar. Eskubideak dauzkaten pertsonek, zure sistemetara sartuko dira pasaitzik gabe. Eta eskubideak ez dauzkaten pertsonek ez dira sartu behar. Punto. Eta zerbait egin behar bada zure ordenagailuan, edo egiten dutena eskubideak ditu, edo ez du ezer egin behar. I punto eskabau. Eta hau bizitzan, orokorrean, hori araua izan behar da. Ez da inorri eman behar pasaitza ezertarako. Begira, errentako kanpaina, komentatu dugula lehen, estatu osoan, baino Bizkaian konkretuki badau sistema bat, dela gutunarekin jasotzen den klabe bat, ordezkaritza, hobeto esan da, klabea dela, beste pertsona bati, esateko, begira, egidazu nire renta aitorpena. Ez da inorri eman behar la clave de la BAC, ni la BACU, ni un certificado digital, eserez, osea, ordezkaritza sistemak badaude administrazio guztietan eta erabili daitezke batez ere horretarako zure asesoriak edo zure gestoreak edo zure abokatuak ez izateko zure ziurtagiria ez dakizulako ze egin alduen edo ze egingo duen pertsona horrek por mucho que te fíes de él. Osea, ni
horrela argi eta garbi esango dut. Ni Borjari ez diot inoiz eman, eta ez diot inoiz emango nire ziurtagiri bat. Ni Borja, eta, en fin, ez daki zenbat urtetik lagunakaren, baino ez naiz fidatzen, azken finean, Borja, esaten badu, con mala fe o con buena fe dena delakoa, se le tuerce el cable un día, eta ez daki ze gauza egiten du. Ez que ez da logiko. Berak, behar badu zerbait egin, nire ordezkaritzen noten diot, eta jazta. Horretarako dago alorden registro elektronikoa. Por ejemplo, mesedes, baina eske ezin duzu imaginatu zenbat kasutan, asesorietan eta gestorietan dauzkaten bezeroen ziurtagiriak eta errenta klabeak eta baku, eta baku eta hombre, horrela ez da egiten. Eta gainera, enpresa horiek baita ere arriskuan jartzen dira. Enpresa, langileak guztiek, bezero batek se le cruza un día el cable y dice, la puta madre, os voy a denunciar a todos, eta heltzen den urrengo gauza da una multita de la Agencia Española de Protección de Datos, o de la Agencia Vasca, kasu honetan, kompetentzak dauzkalako. Eta eskuak burura, esan eske, ze gauza, claro, eske ez dituzu gauza korrela egin behar. En fin, ya está. Nire mesua argi geratu da. Inigoren bizitza ikasbidea ez eman zure pasaitza inorri. Correcto. Bueno, honekin 40 minutu bat ditugu. Bien, daiko, ondo. Horrela da gure programa eta gure bizitza. Menuan beste gauza asko dauzkagu, baina uste dut interesgarriena izan leikela AI-pin buruz berri gehiago izan ditugula. Horrela testu inguru bezala, Humane enpresak AI-pin sortu zuten konkretuki Appleko langile hoiek telefonu mugikorren alternatiba irautzaile gisa, eta baia erabiltzaile asko desengainatu ditu lehen kritikek islatu duten bezala. Gailuak ez du pantailarik eta adimen artifizialaren bidezko interakzioan zentratzen dira, baina The Verge edo Engadget bezalako komunikabideen analiziak adierazten dute ez dituela aurreikuspenak betetzen. Gehienek smartphonea baino txikiagotzak jotzen dute alde guztietan, interakzio geldoekin, ohiko agatzekin eta erabilera mugatuekin. AI-pinen arazoak interakzio eskasetik haratago doaz. $689 prezio garestiak eta $24 hileko arpidetzak egoera hau larriagotzen dute. Gainera, gailua gehiegi berotzeko joera dauka eta beste erabilgarritasun praktikoa barkatu zalantzagarria da kritikoek erosketa bideragarri gisa baztertzen dutelarik. Hau da, frakaso. Bai. Absoluto, ez, egia da, adibidez, The Verge edo Engadget edo horrelako komunikabideetan ikusi diren bideoak, kausa konkretu batzuetarako erabilgarri da, konparaketa esan leike, Alexa, hemen, eramatea en el pecho. Ese esan izena. Alejandra, barkatu. Alejandra, zure sorbaldan eramatea. Pues bueno. Alejandra dimen artifizialarekin. Ja, Alejandra, kasu bakoitzan erantzun ezberdin bat, edo forma ezberdin bat ematen diola erantzunari. Baina, Alejandra, hau da, ezaugarri oso konkretuak dauzka, eta ezaugarri horretaz kanpo ez da oldo moldatzen. Zu ikusi zenuen azkenengo Blade Runnerren pelikula? Ez. Denis Villeneuve uste dut egindakoa. 2049? Bai, hori. Pelikula horretan, horrelako adimen artifizialerako pertsona bat, holograma bat bezalako uste dut Ana de Armas egiten zuela paper hori, eta, uste kontzeptu hori, baita ere Her pelikulan guztiok ezagutzen dutela, baina, agian asistente virtual batekin zure mugikorrekin egiten dituzun ohiko funtzioak, bakarrik esan behar diozula, egin hau, irakurri hau, kontaidazu hau, eta ja,
Hori guztia, baita ere, zure harrera nahiko aldatuz, hau da, nahiko ohituta zaudela mugikor batetik maneiatzean, eta agian, gaiuenekin, esaten duten bezala, ikasteko kurba nahiko handi bat daukazu, baina... Ez da kurba, aldapa da. Bai, aldapan gora igo dira aipinekoak, eta uste dute aldapan bera doaztela momentu enten. Baina bera. Bai, oza, keskak sortu dira batez ere akzodunen artean, esan macho, eske saltzen ari. Gainera, salmenta orokorrean dagoia gaiua, ez da bakarrik komunikabideek edonor erosi duela. Baukatela, edonor erosi du gaiua ordun, en fin, hau zalantzan usten du enpresa orokorrean proiektua eta egia da ere produktua erakutsi zenetik ona bakarrik 2 hilabete eta erdi pasa direla, batzuk esaten dute eske hau iPhone bat bezalako izango da 6 hilabetetan, baina eske iPhonea aurkeztu zenetik gero kontatu zela iPhone bat baino gehiago zegoela hor prestatuta porque iban todos un poco mal, baina aurkezpen horretatik salmentar arte 6 hilabete pasa ziren. Orduan, claro, eta ja saltzen zen gaiua Apple zen. Eko ondo zegoen. Ezen humane ez dakiz. Claro, orduan, ainaskar joatea, esateko eske, bai, saldu behar du, orain saldu behar du, claro, gure momentua da ordain saldu behar du, guaradik eta lasterren. Pues agian ez, softwarea ez dagoelako oso bukatuta. Amigo! Aurkezpen egiterakoan urrengo iPhone bezalako gauza liluragarri bezala bat aurkezten zuten, eta agian, zuk esan duzu bezala, espektatibak nahiko goian utzi zuten, eta hortik bera doazte. En fin, denbora gutxi geratzen zaigu, baino gaurko berri askarrak ez ditugu saltatu nahi, ikusiko duzuelako tematika nahiko berzia daukagulako berri askar hauetan. Berri askarrak, sarean zehar. Eta berri askarrekin hasteko, Twitter ez die premium erabiltzailei insignia urdina eskutatzen utziko. Bai, X plataformak lehen Twitter zena, utzi egingo dio premium modalitatearin ematen duen insignia urdina eskutatzeko aukera ematen duen funtzioa eskaintzeari. Orain arte hori aukerakoa zen eta erabiltzaile kontuaren konfigurazio ataletik alda zitekeen. Duela aste batzuk, Muskek beste aldaketa bat iragarri zuen atal horretan insigniak automatikoki eta doan edatuz 2500 jarraitzaile egiaztatu baino gehiago zituzten plataformako kontu guztietan. Premium modalitatearen gaineko abantaiak ere lortuko zituztenak. Que majo, Elon. 5.000 jarraitzaile baino gehiago dituztenek ordainketa aurreratuenaren modalitateko prestazioak jaso ditzakete Premium Plus kosturik gabe. Hau da, Elon Premium eta Premium Plus ematen ari ditu debalde, inork ez duelako Premium izan nahi, basikamente. Eta duela asko berari buruz ez dugunez itzegin, Elon Muskek dio erabiltzaile berriei kobratuko diela bot akonto automatikoekin amaitzeko Twitterren. Bai, Elon Musk berretzi egin du tarifa txiki bat ezartzeko asmoa duela Xeren erabiltzaile berriei, lehen Twitter deitzen zena. Eta urtean kopuru bat ordaindu beharko dutela plataforman gustatzen zaidanek argitaratzeagatik eta elkarrera egiteagatik. Sare sozialaren jabeak hilabeteak daramatza spamma galdiarazteko eta sare sozialaren erabiltzaileen arteko interakzioa aldatzen duten eta elkarrizketak oztopatzen dituzten kontu automatizatuen edo bot erabilaren aurka borrokatzeko moduak bilatzen. Eta hau, beste proposamen bat da. En fin, hitzik gabe geratu naiz, benetan ez dut ezagutzen inor Twittera kontua ez daukana, eta ez dut ezagutzen inor Twittera kontua ordaindu nahi duena, por lo que sea.
Eta duela asko berari buruz ez dugula itzegin, baina Elon Musken enpresa nagusia Tesla 14.000 langile kaleratuko ditu, kaleratu ditu ja, ez dakigu noiz konkretuki mundu osoan. Bai, Teslak hilabete batzuk daramatza barne krisi sakon batean murgilduta, bere zuzendaritza batzordearen eta Elon Musken arteko botere gatazkekin. Baita Txinako ibilgailu elektrikoen fabrikatzaileak jasaten ari diren prezioaren gerrarekin gogoratu Xiaomi eta baita ere Huawei bere kotxeak aurkeztu dituztela Teslaen bataia emateko. Horren ondorioz konpainiak murrizketa esanguratsuak iragarri ditu eta bere plantillaren 10% kaleratu du mundu mailan. Elon Musk bera izan da langile guztiei bidalitako mezu elektroniko baten bidez 14.000 langileri, baino gehiago ni erango dieten murrizketak baiestatu dituena. Plantilla murriztea erabaki zaila izan arren Muskek onartzen du neurri hori berarrezkoa dela konpainiarentzat. Bla, bla, bla. Etorkizuna, finantza osasunari eusteko. Bla, bla, bla. Teslak ez du kaleratzeak noiz hasiko diren egiten adieraz. Ja, bueno, badakigu. En fin, Teslaren ekonomia garrantzitsuena da momentu honetan gure bizitzetarako. Inigo, zergatik ez dugu aukeratu Tximinoak esan du berri hauek guztiak kontatzeko? Titulol. Bueno, eta orain tituloren momentua da. Zentsura salatu nahi du. Bueno, bai, salatu dezakezu nahi duzuna, baina badakizu zer gertatzen den programanetan zentsura esaten duzunean? Zure mikrofona izten dela. Ja, mikrofonoik gabe geratu da. En fin, Borja, ja txantxa eta mobidak utziko ditugu, titulol behar dudarako ja programa bukatzeko. Titulol honen protagonistak berriro ere disketeak dira, Inigo. Baina, ze gertatzen da disketeak? Zenbat aldiz kontatuko dugu, ja. Pasaden hilabetean edo horrekoan kontatu genuen disketak ja erabiltzen. Disketeak Japonian erabiltzen zituztela orain dela gutxi tramite burokratikoa eta administratiboak egiteko. Aukera zegoela, tampoco nos vamos a poner así estupenda. Baita ere Cyberpunk aurkeztu zuela disketen bidez egindako bideojoko bertsioa broma bat bezala, April Fools zela eta urrengo kasu honetan Amerikatik etortzen da berria San Franciscoko tren sistema, uste dut dela BART, Bay Area Rapid Train, erabiltzen baita ere dituela disketeak automatikoki kontrolatzeko trenak. Sistema hau implantatu zuen 1988an, momentu honetan ordenagailuak oraindik ez zeukaten disko gogorra eta beraien idea 25 urteko sistema bat esartzea izan zen eta esan dudan bezala disketeekin eta oraindik gaur erabiltzen dituzte 5 atz beteko disketeak trenei gainera 5 atz betekoak. Bai. O sea, ez dira de 2:30, 5:15, hombre, handiak. Bai. Oso ondo. Bueno, a ver, beste sistema batzutan eta beste leku batzutan erabiltzen dira disketeak gaur egun, bere momentuan montatu ziren sistemak erabileran jarraitzen dutelako, eta azkenean, diskete horiek mantendu behar dira. Hori ez da, krisia kontua da, suposatzen dut, hori aldatzeko plana egongo dela. Bai. Mesedes. Baina oraindik bari fase batzuk pasa beharko dira urrengo hamarkadan aldatzeko sistema. Baina proiektua aurkeztu dute. Ai, es que garraio publikoa estatu batuetan es un crimen, o sea, esatea sistema hori urrengo 10 urtetan beste kontu bat esango dizut, hemen esaten denean zerbait egingo dela urrengo ez dakit 2 urtetan, azkenean 10 urte ematen dituzte egiteko, o sea, que casi prefiero esatea de partida begira 10 izango dira, eta 8 badira, pues nos damos con un 14. Beitu abiadura handiko trena. Hori ziur... Zesan duen! Hori ziur disketekin ez duela funtzionatuko. Ze aipatu duzun, besedes eta favores.
Entzun berri duzunari buruz hitz egin nahi? Zure iritzia jakin nahi dugu, idatzi ezaguzu Twitterren gure erabiltzailea, sarean zehar da. Gure Twitcheko emanaldietan ere parte hartu eta zure iritzia eman dezakezu programa egiten dugun bitartean. twitch.tv/sarean zehar. Gainera, zure ekitaldiaren edo ideiaren berri eman nahi baduzu, posta elektronikora idatz diezagukezu info@sareanzehar.eus. Sarean zehar, zure mezuen zain. Borja, uste dut jarriko dugula kontaktuen promo horretan, jingle horretan, beste kontakturako bide bat izango dela disketea. Bai. Baina konkretuki badakizuna egingo dugun, jarriko dugu elbide bat, konkretuki Bilboiriako elbide izango dela, ona, bidaltzeko aukera ertudalako emango, bidaltzen baduzue diskete bat, Donebikendi 2 6 48 bat Bilbo elbidera sarean zearen izenean, sorpresa bat izango dugu zuentzat. Bai, sorpresa izango da guretzak. Bilboiriakoa kostikada emango digotela. Imaginatzen duzu urrengo astean ane Bilboiriakoa deika esanez, a ver, muchachos. Etorri dira 30.000 diskete men. No, es, amabos diskete dauzkate men. O sea, ya, 30.000 es, amabos disketekin flipas. Amabos diskete dauzkate men, zuentzat. Kontu zibili reto viralekin, Íñigo, gaztelera esan da, los carga el diablo. Bai. En fin, ez bidali eser inora. Bueno, bidali nahi baduzu, en fin, o sea, quiero decir, ongi iruditzen zait, gure korrespondencia jasotzeko Bilboiriara bidaltzea, así en general. Agian beraiei, eta galdetu beharko. Bueno, Dios, lehenengo. Bueno, hori antolatuta dago, eskatu. En fin, Borja Hermoso eskerrik asko eta hurrengo arte. Eskerrik asko Íñigo eta entzule guztioi hurrengo programan arte. Eskerrik asko baita ere Mikel Carmonari berrikuspen teknikoan egon dena, eta baita ere irratietan dauden teknikari eta ekoizpen taldeei, kasu honetan Bilboiriari ere, gure programa jasateagatik. Beretan. Lauren ja serio, eskerrik asko entzulei ere, hurrengo programa beti bezala bi aste barru eta bitartean, gozatu bizitzaz eta disketeak erabili, jo, kise esan. Hurrengo arte, agur!